Geu informatikako goi mailako zikloan ikasten dabi apur bat, holan inguruan informatikako enpresek daukizien beharrak erantzuten jakitea, ezta? Eta sareak, zerbitzariak, sistema eragileak, datu baseak eta bar, lanpostu pila bat aurkitu aldabiez lan mundura sartzen direnean. Sare kudeatzailea edo datu base kudeatzailea, sistema kudeatzailea ere bai, eta programatzailea ere bai. Azken finean, informatika edozein enpresatan beharrezkoa den zerbait da. Geuri gustatzen jaku geure erronketan trasfondo sozial bat aukitea. Hainbat ekipamiento informatiko montatu eta reparau dabiez, eta ekipamiento informatiko hori SEZ ONG-ari bidaliko dautzogu, Kenian dauzen pertsonentzat gailu horrek erabili ahal izateko.